Urola Kostako enpresentzako zerbitzuak. Urola Kostako udal elkartearen estrategia 3 ardatz nagusi hauetan oinarritzen da. Enpresen sorrera eta iraunkortasuna bultzatzea, pertsonen garapena, parte hartzea eta inplikazio areagotzea, eta eskualdeko sare publiko-pribatu sendo eta eraginkorra sustatzea. Enpresen sorrera eta hauen iraunkortasuna bultzatu asmoz, Urola Kostako udal elkarteak honako zerbitzuak eskaintzen ditu. Informazio zerbitzua. Enpresen intereseko informazio antolatu eta enpresetara bidaltzen da. Info ukue enpresa buletina eta mailinak. Prestakuntza zerbitzua. Enpresetako langileen gaitasunak lantzeko urtero prestakuntza programak antolatzen dira, gaurkotasun handiko arloetan. Langileen kontratazioa eta konpetentzien hobekuntza. Eskualdeko pertsona eta enpresen profesionaltasuna areagotzeko eta lanpostuak mantentzeko eta berriak sortzearen alde apustu egiten da. Enpresan euskararen erabilpena sustatzen du hainbat ekimen eta programen bidez. Aholkularitza zerbitzua. Enpresen beharrei erantzuna emateko laguntza teknikoa eskaintzen da, aholkularitza, diagnostikoak eta azterlan sektorialak. Proiektu berriak garatzeko laguntza. Edozein motako proiektuak, enpresa berriak, lankidetza, berrikuntza garatzeko behar den laguntza ematen da. Lokalen alokairua, bilera ekitaldi edo aurkezpenak egiteko. Udal elkartea guretzat, gu bezalako enpresa txiki askontzat, elkargune bada. Askotan honea gerturatzea, gure artean esperientzia ezberdinak partekatzea eta ekimen desberdinak ere martxan jarri izan ditugu. Iruditzen zait lan ederra egiten duela eta bi bide politetatik, alde batetik merkatuen garapena eta bestetik pertsone enpresak sortzen duen pertsonekiko konpromesua lantzen. Urola Kosta, guztion elkarlanarekin etengabe berritzen.